Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Nori berea da zuzenbidea. Peru eta Xarif areatzan jesarri dira bertako eski handien gerizpetan. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Ez dakit zer egingo genuken udako arratsaldeetan gerizpe ederra huespa geneuka. Gauza bera pentsatuko duan guri begira dagoen gizonak ere. Ze gizon dago guri begira? Ez duzu ikusten? Hantxe dago? Bueno, egia esan, gatozenero izaten dugu begira. Peru, gizon bat egoten da guri adiona gatozen bakoitzean, eta ez gara udaltzainetara edo ertzainetara joan, ilargian zaude ala. Xarif, lasaitu zaite, txantxetan ari naiz. Ez duzu ikusten areatzako kioskoaren aurrean busto bat dagoela? Peru, haze ikara eman didazun. Hor dagoen eskultura sari zinen beraz. Bai ba! Txiste txarra baina barregarria. Aizu, Peru, zuk badakizun orden handik begira daukagun gizona? Ez, baina Googleek esango digu. Ea, hemen dago. Valentin Enbeita da. Bizkaiko bertsolari txapelketa irabazi zuen 1958an eta 1959an. Ze gutxi dakigun gure hiriko kale izenen jatorriaz, eskulturez, eta gu baino lehenago garrantzitsuak izan direnez, ezta? Hala da. Nahi beste pertsona daude kale izendegian eta inorresta arduratzen nortzuk diren pentsatzen. Kasilda Iturrizar, Ondiego López Arokoa, Unamuno, Gabriel Aresti, Agirre lehendakaria, Jose Maria Agirre, Oruetako Tzaina, Arriaga, Nobia Salcedo... Eta denen artean oso emakume gutxi. Esanak esan, beti ondorio batera iritsi beharra ere, handia da gero. Batzuk izan dira hiriaren garapenean protagonista. Eta besteek, behar handia egin dute itzalpean. Geure aletxoa ere ipini beharko genuke astutako izenak argitara ekartzeko. Eta hor daudenak zergaitik dauden ikasteko. Proposamen berriak egiteko ere jakin egin beharko dugu jarrita daudenak nondik hartu dituzten. Politikatik, kulturatik, hiriaren historia orokorretik. Guk bakarrik egiteko lan handia da hori. Bazara gero, Nik ez dut esan geuk egin behar dugunik hori guztioi. Ez da geure ardura bakarrik, denon ardura da. Eskoletan eta landu beharreko gaia da. Tira, guk gaurkoz ikasi dugu zerbait eta jan dezagun izozki eder bana. Entzun berri dugun solasaldian, Xarifek hauxe esan du. Ilargian zaude ala? Ilargian egon esapideak, erabat galduta edo despistatuta egotea esan nahi du. Horren baliokideak dira, lo egon, izarrei begira egon edota txoritokian egon. Hona hemen beste adibide batzuk. Jauzi esaretenean, ilargian zaudete ala. Ez nahatu zaitez ilargian zaude eta. Bestalde hauxe dio Peruk. Beti ondorio batera iritsi beharra ere. Hainbatetan, ere lokailuaz baliatzen gara aditz batzuk markatzeko. Harriduraskoetan sarritan, aurretik aditz izena edo partizipioa dela. Zelan zatoz etorri ere hain berandu? Gertatutakoa gertatuta berriro gauza bera egitea ere? Horrez gain, honako hau ere entzun dugu Xarifen ahotik. Eskoletan eta landu beharreko gaia da. Eta hitzak hainbat erabilera ditu. Gutxi entzuten den arren, izen ordain moduan ere erabil daiteke, eta besteak egituraren pareko. Hasier eta etorriko zaizkigu. Etxeko ateak, leihoak, balkoiak eta apurtuta zeuden. Eta azkenik, Peruk beste hau esan du. Jan dezagun izozki eder bana. Zenbakiei na txizkia erantzita, kopurua hainbat lagunen artean banatzen dela adierazteko erabiltzen da. Bakoitzak hitzaren parekoa izango litzateke. Besarkada bana bioi. Bakoitzari besarkada bat. 5 nagosoki irabazi genituen zozketan.
bakoitzak 5 gozoki. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.